Yeah. Gizakiaren eta baliabide naturalen arteko erlazio berria lehen irautza neolitikoarekin hasi zen gauzatzen. Biltzaile eiztari zirenak basoko fruituak bildu ordez landatzen eta animaliak eizatu ordez etxeko bihurtzen hasi zirenean hain zuzen. Fruituak landatzeak eta animaliak etxekotzeak naturaren erritmoaren mende izateak zekarren ondorioa usatzea ekarri zuten. Horrela, gizakiak itxaron egin beharrian sortu egiten zuen, naturan eraginez eta zikloan parte hartuz. Nekazaritzaren arloan, laboreen ereitea garrantzia handia eduki zuen. Gehien ereiten ziren laboreak garilla eta garagarra izan ziren. Izan ere, garilla eta garagarra oso elikagarriak ziren, erraz biltzen eta gordetzen ziren, eta ereiteko errazak ziren. Nekazaritzari esker, elikagai kantitatea gehitzeko lur sail zabalagoak erein baino etzen egin behar. Geografiaren aldetik, lurrik onenak Urtean behin gainezka egiten zuten ibaien arroak izaten ziren. Izan ere, lurraiek naturak berak urestatzen zituen eta urestatzeaz gain lur zoru berriak eratzen zituen. Animaliak etxekotzen hasi zirenetik hobetze prozesua bizkortu egin zen. Gizaki haien hasiendan behiak, ardiak, txerriak eta hauntzak izaten ziren. Hasieran aragitarako azten zituzten, baina pixkanaka haien artileaz eta esneaz baliatzen ikasi zuten. Horrela, animaliak hil beharri gabe, baliabide berriak lortu zituzten. Aurkikuntza berriei esker, eredu energetikoa hobetu egin zen. Gizakiak eskuraz ezakeen energia kantitatea haunditu egin zen, eta esfortzu unitateko lortzen zen errendimendua handiagotu. Horrela, soberakinak biltzeko eta gordetzeko aukera aparta izan zuen. Egoera berriari ezker, gizakiak lanabesak asmatzeko eta egiteko hastia izan zuen. Lehenbiziko aleginak, ontzigintzaren eta eungintzaren arloetan egin zituen. Asentamendu nekazari haiek ordea ez zuten ahunditzea hundirik ezagutu. Neolitikoaren garaiko hilerrietan ez da inon hogei giza zurduratik gora aurkitu. Batzuen ustez, gazteek alde egiten zutelako etzen hasi biztanleko purua. Gazte haiek beste arro batzuetara alde egiten omen zuten euren bizitokia eraikitzera. aurkitutako aztarnak aztertu dituztenen iritziz, nekazari talde txikiaiek naturaren erasoen aurrean oso aulak ziren. Naturaren indarren era bat mende bizi ziren. Neolitoaren astapenetarako gizakiak energia biltzen eta gordetzen ikasi duen arren, oraindik naturaren indarren mende bizi da gizarteak eunka urtez berdintxu jarraituko du. Bigarren irautza neolitikoa arte. Bitartean biztanleria hasi egingo da eta behar berriak sortuko zaizkio. Ongizatea ziurtatze aldera, baliabide energetikoak hobeto erabiltzeko aurrerapen teknologiko garrantzitsuak garatuko ditu.